zaldia eta eriotza. Ia entzun ere ez nituen egiten haien historiak. Batzuk jostagarriak izaten dira, baina gehienetan aspergarriak iruditzen zaizkit. Likore basotxoa eskuetan berotzen nintzen, eta barregiten egiten nuen besteek bezala, azkeneko itzarekin batera begikotasunez ongi iruditzen zitzaidan gure gonbidatuak nik bezala egitea. Hala ere, Jan Markek ez garbitzeko ez egin zuenean, begiak arengana jaso, irri egin, eta entzuten ari zela erakutsi zion. Nirea egiazkoa da, benetan gertatua, esan zuen Jan Niez naiz beti izan orain ikusten hau zuen burugestri paundi hau ez naiz beti izan eraikin gerentea. Kidek fantasia handia nuelako asko estimatzen zuten arkitekto ikaslea ere izan naiz. Arritzekoa da zein gauza euskorra den fantasia. Egun hartan, gau hartan hobeto esateko, dozen erdi bat ginen. Balazikenean ederki danda eta bestuta badakizue, bosart kalean hango tabe Ura baliz bezala edaten da. Edaten zen, esan zuen morizek, triste. Itzuliko da berriro, esan zuen Jan Markek. Zen germain bule barrean genbiltzan araona. Gau erdia zen, ordu bata. Zerregin ginen bromaren bat egiteko. Oraindik ere ez dakit nola zegoen uraan. Hor gauz bat zaldi batekin zuaiz bati lotuta. Gidariri gabe, ezer gabe. Zaldi handi batzen, zutik lotan, burua dilindan. Askatu egin genuen eta lasai etorri zen gure atzetik, zaldieko bezala. Badirudi bitxi xamarra, baina aldi berean guztiz normala iruditzen zaiela eskatzen zaien guztia. Txandaka igotzen ginenaren bizkarrera eta oinez geratzen zirenek Otsez eta keinu zako zuten. Nik galapan jartzea ere lortu nuen, behin bakarrik, baina ez luzaro. Amarra mabi metro. Bere gisa usten baldin bagen nuen, gelditu geldituz joaten zen, erabat gelditu arte, eta lo hartzen zuen. Ez takitzen bat bira egin arazi genizkion. Egia esateko, bere alasi aspertu ginen, baina ez genekien zerregin. Berriro bere burdiari lotzera ez ginen joango, urruti egizeguen. Asas kalera eginen, edo flerri kalera, hor nonbait. Orduan bururatu zitzaidan. Wismans kalea ezagutzen duzue, Parisko kalerik goibelena. Kale burgesa da goiti bera. Gogoratu kolpe batean eraikia dela, alde banatan arlanduzko etxeekin, burges estilokoak denak. Esta denda bat ere, ezin duzue pentsatu ere, zein goi bela izan daitekeen dendarik gabeko kale bat. Dendarik bat ere gabe. Inorre ere ez da ibiltzen, kale gris arro handipuz bat, beti utxik. Atezain kale bat, beren atetik aurrera inoiz ateratzen ez diren ongi eskolatutako atezain betea. Kolpetik bururatu zitzaidan, aukera nuela kalearen mendeku hartzeko atezainetako baten mendeku hartzeko gutxienez. Berdin zion zein. Ara eraman genuen gure zaldia. Ate bateko txerrina jo genuen, burdina forjatuzko ate bikain bat, beira handiekikoa. Zalditxoa sarrara genuen, nuen, atezaindegiaren aurrera bultzatu genuen. Gutako batek ahotso zenez, berandututako maizter baten moduan, oiu egin zuen irrintziantzeko haos batez. Zaldia! eta ura antxe utzita atera ginen, ez dakit zer gertatuko zen ondoren. Ez durudi oso oso jostagarria, baina imaginazio pixka bat da, imaginatu lehen da biziz aldi ura han, atari barruan bakar bakarrik, geldi, ergel eta aspertu itxurrarekin. Eta atezaina, izen bitxi ura entzun eta izen hartako etxetarrik gogoratu ezin da. Bere lehiatila erdi zabaldu eta aura ikusten duela, egiazko zaldi bat buru luzea beregana bihurtu eta begiratu triste bat egiten diola. Eta minutu batez, bere erdi lozorroan, zaldiek orain etxeratzen direnean bere nizena esaten dute duten pentsatzen ari dela. Hoi urte badira ura gertatu zenetik, eta gogoratzen dudan bakoitzean barreak lehertzen egoten naiz oraindik. Gure konbidatuak baso hautzi eta esan zuen, Hitlerri buruzko historiarik politena kontatuko dizuet. Atere aldi ura bitxisamarra iruditu zitzaidan. Funtzean historia bera da, zizen berriro. Horretxegatik bururatu zait. Hau ere egiazkoa da. Zetak kontatzen du. Harko oso ongi ezagutzen du breker. Horrek ez luke esan nahiko historia hau egia denik, baina seguru nago egiazkoa dela zeren espaita bukatzen. Historia bat asmatua denean bukaera izaten du. Hitler Parisa etorri zenean gertatu zen, berrogeita batean. Badakizue, goizeko bostetan iritsi zen. Ara eta ona eraman zezaten agindu zuen. Bada argazki lazgarri bat, guretzat lazgarria, Hitler xaioteko jauregiko terrazan dagoena munduko hiri paisajerik ederrenetako baten aurrean ederrena espada. Paris osoa oinetan duela. Paris osoa lotan, Hitler begira daukanik ez dakiela. Operara ere agindu zuen eramateko, aretora. Operako aretoa goizeko seietan. Imaginatzen alduzue. Errepublikako lehendakariaren kamerinora nora joan nahi izan zuen, eta antxe eseri zen bakar bakarrik eserita, kamerino hartan, bakar bakarrik areto hartan, goizeko seietan. Ez dakit horrek zerbait pentsarazten dizuen. Niri patetikoa iruditzen zait. Patetikoa iruditzen zait Paris egit zuen bisitaura. Paris konkistatu du, baina badaki irialotan dagoenean baizik ezin daitekela izan haren jabe. Badaki egun sentiko basamortu hautsez betean baizik ezin dela gertu operan baina hau dena geroago gertatu zen. Kontatu nahi dizue dana hori baino lehenago da, iritsi bezain laster. Brekerrek egin dio ongi etorria. Hitlerrek bere Michelangelo deitzen zuen Brecker ilunak, eta Führerrek esaten dio. Beste zer baino lehen, eraman zazu orain dela hogei urte bizizinen lekura. Zuk non lan egiten zenuen ikusi nahi dut lehen biziko gauza zure Monparnaseko lantegia ikusi nahi dut. Orduan, autoa kanpain premier kalerantz abiatzen da, edo basonat kalerantz ez dakitziur, bietakoren bat nola ere. Brekerrek zalantza du, dudak ditu, gauza asko aldatu dira azkeneko hogei urteetan. Hala ere, zalgurdiak sartzeko atean di moduko bat ezagutzen du. Autotik jaitsi eta atea jotzen dute. Atezainarekin eta zaldiarekin bezalako imaginazioa alegintxo bat egin beharko duzu hemen, nik uste. Horrengo honetan ez da atezain bat, ataria zaintzen duen atzo xahar bat baizik. Atezainaren gelatik ezin da zabaldu beko atea, behera ino behar da. Jo eta jo ari diren atekolpeaiek esnatu egindute, ikaratu xamar, zerrote den pentsatzen du, gain jantzi lodi bat edo kapa labur bat jantzen du. Oraindik ilunpetan dagoen solairu erdia jaisten du eta han ari da bere esku zaharrez zabaldu nahi ez duen sarraila handia atea zabaldu aurretik. Zabaltzen du azkenik begiratzen du nor ikusteko Hitler. Horixe da historia, baina harrigarria da eta gauza asko esaten ditu. Hain zuzen ere, bere ala hartzen delako bat, alferrik dela kontatzea atsoak bota zuen izumenezko oiua, eta nola bultzatu zuen atea zalaparta batean, ezin sinistuzko ikuspenaren gainean. Deabroa bera ikusi izan balu bezala. Zeren, izan zitezkeen beste alemen batzuk ere, beldurtuko zen jakina eta pentsatuko zukeen zertara dato zauek orain, baina sartzen utziko zien ikara batean seguru baina tira, hori xe izango zen dena. Edo imaginatu Franco, edo Mussolini zela, ez zituzke nahin bizkor ezagutuko seguru asko, eta jakina, ez zioken izumenezko jura eginez bultza egingo ateari. Ez, ez, garbi ikusten da, ateatzean topatu zuena, eriotza ikusi izan balu bezain izugarria eta beldurgarria zela. Eriotza bere segarekin eta oialarekin, eta parte txarreko irri berrea espaini gabeko masaile zurretan. Mila bederatzeleun eta berro eta lauko abuztua.